Eguerdion egia esan, giroa daukagu bero, gaur horrelako egun ederrik, hemen enuen espero. Guxorieri kantuan gauden, garairu edo lauero, ia bersoak nola doazen, indabak jan eta gero. Arkaiz neronek ez nuen ezagun, ere bersolari gisan. Ta bera ere Bizkaialdean, nahiko zelebrea izan. Ta gaur zer egiten ote dugun, elkarrekin berso gintzan. Jende arraro xelebre asko, elkartu gara Mendozan. Aitortu behar dut gaurko eguna, enun agendan gordea, Fredi gaixotu zitzaigun eta hemen txenago ordea. Ta Mikelekin kantatzea da niretzako orea, berso lagun lesparegabea eta persona hobea. Onak izaten bizitza hontan, beti izan baikara saia. Ez pentsa gero uso haustean, ta izaten alda bat saia. Aipatu duzu zure laguna, ez da etorri Fredi Paia. Baina lasaitu hemen guztiok, gaude gaur paia. Zua beltzantzan ibiltzen zara, berdin euri zein eguzki, ta badaukazu zerbait berezi, harimako zenbait izpi. Pixkat burgesten ote zabiltzan, ere pentsatu dut noski, saioetara etortzen zara, txofer pribatu eta guzti. Txoferra hemen nerekin dago, guztiontzako nabarmen. Ta Iruña beleian ikusia, azterketarako omen. Denen aurrean esan beharko dut, hartuko dut, hortxe baimen. Horrela jan eta gero ez galgara,
erromatarrak izanen. Haze orgia, ze bakanala, Mikel Alzaude flipatzen, hasi nahi nuke mereziduta, gaur Eliseo aipatzen. Soro batentzat zaukaten eta, gauzak ez dira aldatzen. Guk bitartean segi dezagun, beti xoriei mintzatzen. Hiri baten azterketa horrek sortu egin zuen horrua. Eta gaur arte irauten duena, orkoeko edo marrua. Batzuk lana hortxe egin zuten, ta utzi zuten barrua. Eta hiena da gaur gu hemen, egotearen errua. Ta euskaldunak beti negarrez, askatasun bat aiduru. Erromatarren aztarnak ere hortxe jauzita ditugu. Euren militar, euren hizkuntza eta baita euren liburu. Desagertuta daude guztiak, guk hemen jarraitzen dugu. Igual izenak aipatzea guk daginkizun topikoa, baina behar denai berea ematen ere dugu tipikoa. Bere izena ezaguna da, ez da ezagun nahikoa. Juan Martin elespuru dugu guzti honen lekukoa. Ez zaitez hasi eskoletako ume peloten antzeko. Juan Martin hori aukera izan nuen behin ezagutzeko. Lehen esan dizut hemen guztiok, gara pixkat imperfecto. Edo zein gauza egingo luke libururen bat saltzeko. Idazle eta hiltzutzailei ez nabil fama kentzeko, baina euskalduna izan behar du gisa hontan tematzeko. Aspaldiko urtetan hortxe tinko eta tinko segitzeko. Euskalduna izan beharra da hain temazua izateko. Esan aizen duen hori oraintxe ulertu dut berehala. Erabiliaz modu jator bat eta modu bat apala. Esan aizen duen akaso igual buru gogortxoa dala. Horre finean esan nahiko du odol nafarra daukala. Ta beste bat da hor da bilena, taura ez dugu hartzaina,
baina historian historialariei ardiezaieke gaina. Esplikatzeko hainbat azalpen eta hartzen ohi duen maina. Mairu baratza bilatzen dabil, behasaingo beharatze zaina. Eta neu ere lehen aurkeztu naiz, ia bizkaitar arrolez. Kontuz ibili zea bizena, omen daukat Estibaiez. Zean uriko gure baserri zarrak dauka Olibarez. Nik Arabako odola daukat, baina ez dut onartzen errez. Etorkizunerako behar dugu prepara, Iruña bele jauntan zer dagoen ara, iristen bagara orain noren begietara. Kontuz Luisa malaugarrena enteratzen bada, kontuz Luisa malaugarrena enteratzen bada. Leon. Leon edo eta Luis, hemen berdin dio, Iruña beleiara begira serio. Ni izango banintza gaur enpresario, hortxe egingo nitun lau balneario, hortxe egingo nitun lau balneario. Ez dute hori utzi, hain ongi eta pain, beti egonen gara, hori hobetzeko zain. Nor izanen da bihar, guzti honen itzain. Erromatarrak zeuden lehen, ta baitabre orain. Errotatarrak zeuden lehen, ta baitare orain. Edo zer aldelako dirua zordaindu, Urdaibaira azeplan diguten labaindu. Zuen aldeak ere golfa gantxe zaindu, az gaitezten kezkatzen ta ingurua zaindu, az gaitezen kezkatzen ta inguruak zaindu. Baztanen ere berdin, lurra nahi ebatxi, oraingoz ez dute, hori erdietxi. Gure lurran defentsan, ezin dugu etxi.
eskabadora uniz, eta aitzur gutxi, eskabadora uniz, eta aitzur gutxi. Hortan arrazoi duzu, jokatuz lepoa, kapitalak lege bat du beti antzekoa. Eskabadora dugu tresna perfektoa, atxurra soilik Fredin atzo gauekoa, atxurra soilik Fredin atzo gauekoa. Hemen ikusi dugu, dute preparatu, UPV-ek lehenik da, gero hainbat kontratu, eskabadora hundiak, nola nahi hor sartu, hori berreskuratzeko, gubia kontratatu, hori berreskuratzeko, gubia kontratatu. Zuolako lanetan zaitugu artista, granjak frakasatuko balu eta pista. Lana egin zenkezuk Iruñan erdizka, gaur ingeniero bihar eskabadorista, gaur ingeniero bihar eskabadorista. Mintzatu egin gara, gu arrota ozen, baina batzuk dira, gu hemen begiztatzen, tasi beharko dugu, guk disimulatzen, kartzelerako listan egonez gaitezen, kartzelerako listan egonez gaitezen. Libratzeko ere ez dugu, horren beste diru, kartzelerako listak bagaitu katibu. Ezagunen bat badut nik hortik testigu, lista horren lehene asko katigatu digu, lista horrek lehene asko katigatu digu. Erromatarriria altzen libreago, termak bazituzten jabe egin nago, baina bukatu egin zen horrekin akabo, Iruña beleia hortan kartzelik baldago, Iruña beleia hortan kartzelik baldago. Gizartea bera da, kartzela itzela, orduko gizartea zegoen horrela. Batzuk ondo besteak esklabuak zirela, ez da ez erraldatu oraintxe bezala, ez da ez erraldatu oraintxe bezala. Ta zer dio Nafarrak, ze kezka daukazu. Hemen txetorri gara, indarsu jotasu,
Oioek eman aldute nahikoa arazu, borrokarak oraindik hementxe pres naukazu. Zean urin alkatea, ta ona etorri. garai batean ginen rebelde eta gorri. Zure izena ez duzu gaur leku honean jarri. Duintasuna zaintzen ere gabiltz larri, baina lan asko dago herri txikietan. Hori ezagutzen dut pixka bat benetan. Norberak egin ezik besten eskuetan, Baina saiatu egin behar duk benetan. Zian uri ez aldaba, herri bat haundia. presupuestoa daukana bastante txikia. Sanoa eta arroa, dango jendia. Emango nizueke Bizkaiko aldundia. Ara deituta ere inork ez du hartzen. Non dagon herri hori ez gara ohartzen. Eta esan da ere ez dira enteratzen. Segitu beharko duzu interneten lantzen. Ezagutzen aldukik gure herria bastan. Hango mendiei egin diet hainbat lastan. Nola hau hainbat lekutan ibilia eztan. Behin erori egin nintzen iturriko askan. Zean ere parranda ederrak dauzkagu. Ez nizun ikusi mainan hartzeko kargu. Bastaundarren egunez inorrez da salbu. Edo zein orduetan ibili ondradu. Ona etorri gara, zenbait jende klase. Bersoak entzuteko gustora eta luze. Historian jakintza bat hori dugu base. Iere ibiltzea izdenak bezelaxe. Oioak asialdituk ekologikuan. Oiek ibiltzen dira era logikuan. Ezke orain pentsuak ase presioan. Arrautzak hemen ditut eta azuk han. Hasi beharko dugu hemendik agurtzen. Jendea hasi baita izkinan lokartzen. Ez gara oso jaioak guk hitzak laburtzen. Patxialaina ere dago flipatzen. Kriston gogoak dauzka amaitu dezagun. Nik ere ez nuen hartuko aulaneko lagun. Mil esker guzti hori pozik gara jardun. Gaur 50 gara baina laizter eun. Atzo gauean ona etortzeko gogorik neukanara. Olakoa naiz da filtro gabe, oizait iritzia atara. Baina aukera sortu zen eta alboan ezin zen laga. Hemen gaudenok maite ditugu kultura eta euskara.
nahi duzuenean berriro ere, pozik bueltatuko gara, pozik bueltatuko gara. Agintzen duten erabakietan, gure odolak irakiten, denborarekin bai ditugu, guk eregiak jakiten. Eta epaiak hortxe baitira, edo zein unetan irten, segi lanean ari zarete, gure mundu hontan irten. Ez baduzue usteari gara, beti historia egiten, beti historia egiten. Eskerrik asko, Aroni. Gardenean ez dira.